Kaixo ongi etorri denoi, ni Julen Urtxigin naiz, ikusentzunezko sortzailea Artemanen, eta gaurkoan Euspot lehiaketarako formakuntza saioa ematera nator. Saio hau 3 zatitan klasifikatu dut. Hasteko Euspot zer den azalduko dizuet, gero pasaden urtetako irabazleen ikusentzunezkoak aztertuko ditugu, eta azkenik aholku batzuk emango dizkizuet zuen lanen emaitzak ahalik eta hoberenak izan daitezen. Beraz, goazen hastera. Euspot euskarazko spot lehiaketa bat da. Helburua euskarazko sormena bultzatzea eta euskararen erabilera publizitate arloan sustatzea. Aurtengo antolatzaileak Aretxabaletako udala, Mondragon Unibertsitatea, Arteman eta Arizmendi ikastola dira. Laguntzaileak bai euskarari eta Music Library and Sound FX dira. Eta azkenik aurtengo edizioko babesleak Hazi eta Eusko Jaurlaritza dira. Mil esker Euspot posible egiten duzuten guztioi. Parte hartzeko oinarriak. Spotak 30 segundu iraun dezake gehienez. Euskaraz aurkeztu behar dira lanak. Taldean edo bakarka egin daitezke lan hauek. Musika lizentzia librekoa, propio sortutakoa edo audio networketik ateratakoa izan behar da. Eta entregatzerako orduan MP4 formatoan joan behar dira, H264 edo H265 kodekean eta 2 GB gehienez pixatu ditzake. Nekazaritzatik bizi nahi dugu da aurtengo leloa. Kontzientzazio kanpaina baterako sortu behar da Spota, bertako familia nekazaritzak ingurumen eta gizarte jasangarritasunari ematen dion guztia balioan jartzeko. Orain goazen sarietaz hitz egitera. Lehenengo saria Spot onenari dagokio eta honek 1000 euro irabazi ditzake. Bigarrena publikoaren saria 500. Hirugarrena gazten saria 250-koa. Eta laugarrena musika sinkronizazio onenaren saria 300 eurokoa da. Hontaz gain beste 2 sari gehigarri daude. Bat Mondragon Unibertsitateko ikasleen Spot onena 500 euro irabazi ditzakela, eta beste Arizmendiko ikasleen Spot onena 250 eurokoa. Musikaren erabilerari dagokionez lehen aipatu bezala 3 aukera dituzute. Bat, lizentzia libreko musika bilatzea. Horretarako adibidez YouTube estudiora joan gaitezkela, ora besti pila bat daudelako lizentzia librekoak. Kasu honetan kontutan eduki behar dugun gauza bakarra da autore batzuk beraien mentzioa eskatzen dutela, baina abesti hauek kendu ditzazkegu filtro bat erabilita. Propio sortutako abesti bat erabiltzera animatzen bazara, nire gomendioa izango litzateke abesti honek kalitate minimo bat izatea. Azkeneko aukera audio networketik ateratako abestiak erabiltzea da. Honetarako pausu batzuk jarraitu behar dira. Hasteko formulario bat bete behar duzute, hau egin eta gero e-post bat jasoko duzu izena eta pasaitzarekin, gero audio network eta Music Libraryko webgunetatik jitxialko dituzu abestiak, eta Spota bukatzerakoan erabiltzaile lizentzia txantilloia bidali helbide honetara. Garrantzitsua da posto honetan gaia Euspot 2021 solicitud lizentzia izatea. Azken pausu hau derrigorrezkoa baita. Ez bazaizu argi gelditu zein den prozesua, jun euspot.eus webgunera eta hor berrien orrialdean pausuz pausu ere azaltzen dira zeintzuk diren pausu hauek. Gainera bertan enlaze zuzenak eskaintzen dizkizuete. Spotak bidaltzeko azken eguna aurtengo maiatzak 12 izango da eta lan hauek goizeko 10 baino lehen bidali behar dira. Sari banaketa aldiz maiatzaren 27 izango da eta egun hortan jakingo ditugu nortzuk diren irabazleak. Parte hartzeko noski euspot.eus webguneko parte hartu orrialdean egin behar da. Bertan formulario bat bete beharko duzute eta bestalde WeTransfer bitartez bidali beharko duzute. Lanaren izenburuarekin, parte hartzaile guztien izen abizenekin eta kontakturako telefono batekin. Bestalde aurten ere zozketa bat antolatu dugu eta holako 2 kamera zozketatzen dira. Zozketan parte hartzeko, Euspot lehiaketako Instagrama jarraitu behar da, bertan igotako sorteoaren publikazioari gustuko eman behar zaio, bilagun etiketatu komentarioetan, eta noski geroz eta komentario gehiagoekin, geroz eta aukera gehiago izango dituzute, sari hau irazteko. Eta azkeneko baldintza publikazio hau storietan partekatzea izango litzateke, beti ere @Euspot lehiaketa etiketatuz, ze bestela ez garanteratuko norkigo duen publikazio hau. Edozein zalantza gukiz gero webgunan dena askoz hobeto esplikatuta dago, eta hala ere galderak baldin badituzute harremanetarako orrialdean idatzi ditzazkezute. Orain goazen bigarren atalarekin, nun pasaden urtetako irabazleen lanak ikusiko ditugu, garrantzizko elementuei fokoa jartzeko. Pasaden urteko gaia zer dago janzten dugunaren atzean. Galdera zen. Honen helburua modaren industriak eragiten dituen ondorio negatiboak ikustaraztea. Besteak beste lan esplotazioa, produktu toksikoen erabilera eta osasun arazoak. 2 irabazle egon ziren, eta horietako bat ni izan nintzen.
Nire spota etxetik egin izan behar nuen, izan ere konfinatutak ginelako. Momentu hortan genituen limitazioak ikusita, ideia batean pentsatu nuen. Ideia honek bi historio paralelo kontatzen zituen. Alde batetik erosketak egitera jo nahi duen neska batena, eta bestetik esplotatuta dagoen emakume batena. Honekin, bi ikuspuntu ezberdin jartzen ditut parean, eta nire ustez horrek mezua laguntzen du. Goazen nire spota ikustera eta zuek baloratu. Ane, badakizun merkealdiak biharrasten direla. Bai, baina agin ez da momentua, ez? Nola ez? Edozein momentua da ona armairuko arropa eguneratzeko. Miren, noiz izan zen arropa erosisten nuen azken aldia? Pasaden hilabetean, baina udaberria dator eta kolekzio berria behar dut. Bueno, zuk nahi duzuna egin zure diruarekin. Baina ondo pentsatu zer dagoen jantzten duzunaren atzean. Ediziontan ere Idoia Laidalga eta Oiane Puertas izan ziren irabazle. Hauek egindako lanak egoera kritikatzaz gain soluzio bat plantatzen digu. Eta honek balio asko ematen dio mezuari. Beraz, goazen beraien lana ikustera. Urtean, 62 milioi tona arropa sortzen dira. Eta zuk ez duzu zer jantzi. Baztertu modazkarraren gurpil zoroa. Gehiago nahi baduzu, josi, atondu, moztu, zuk zuretzat sortu. ko edizioko gaia jarduera fisikoaren onurak mugitu eta bizi zen. Spotak jarduera fisikoak dakartzan onura fisiko, psikologiko eta sozialak nabarmendu behar zituen. Irabazleak Javi Jubera eta Irati Agirre Azkuenaga izan ziren. Hauen lana pertsona zein kirol anitzez beteta dago, oso ondo funtzionatzen duen errekurtso bat pertsona gehiagorekin identifikatzea lortzen duelako. Goazen ikustera. Bakarrena, darri gabe sentitzen arairiko lenak igaro dira. Guztiak akakerrearen maixua gara. Astindu zangoa, askatu gogoa. Gorputza on, buruari on. 2018ko gaia irudi digitala gure harremanetan zen. Honen bidez, sare sozialen inguruko erabileraren hausnarketa bat bultzatu nahi zuten. Izan ere, sare sozialak gure bizitzako ia esparru guztietan zabaldu direlako. Edizio hortan ere, 2 irabazle egon ziren. Horietako egile bat Nora Latatu da. Ideia oso originala sare sozialen atzean ezkutatzen den hori bisibilizatzeko. Lehen aipatu dugun bezala, spot honek pertsona ugari erabiltzen ditu eta hori mezua nire ustez asko indartzen du. Argi guztiak amatatzen direnean, bizirik jarraitzen duten bizitzak pantailaren beste aldean desagertu egiten dira. Nonbait, igo duzun argazkiarekin, idatzi dituzun hitzekin. Errealitatea margosten igarotzen ditugu egunak, eta filtro batekin apaintzen ditugu arratsalde grisak. Benetan nor garen eta zer izan nahi dugun ez dakigu jada. Gizaki programatuen belaunaldia gara. Hurrengo spotaren egileak Andoni Martínez de Madina, Eneko Ruiz de Azua eta Iratxe Aguilera dira. Spot hau ere ideia oso original batetik abiatzen da, baina mezu berdina transmititzeko beste estilo batera jotzen du. Hau bain larria, gaur egun, sare sozialen inguruan dagoen dependentzia. Eskerra gu horrelakoak ez garen. ko leloa aniztasunak gu egiten gaitu zen. Spotak anistasunaren alde egin behar zuen edo edozein diskriminazio modaren aurka. Irabazlea Unai Portilla izan zen, eta bere lanean anistasunak ditun forma ezberdin asko ikuste ditugu toke humoretsu batean. Zer lirateke gure film gustokoenak palomitarik gabe? Arruntak, txokolatezkoak, koloretakoak, gurinezkoak. Zer litzateke modernitatea zahartzarorik gabe? Euskara akatzik gabe, ergatiboa. Nik, baldintza. Bagina. Mugagabea. Hainbat akatz. Ta hain gustoko duzuna bestia nabardurarik gabe? Anistasunak gu egiten gaitu. Orain goazen formakuntza saio honen 3. atalarekin. Ikusi duzuten bezala ez gara zertan teknikoki perfektuak izan behar Spoteko sari bat irabazteko. Izan ere, ideia eta honek transmititzen diguna da elementurik garrantzitsuena.
Honi lotuta doa lehenengo aholkua. Gaia eta helburuak ondo ulertu. Nire gomendioa kasu hontan webera jotzea da, bertan detaile askoz gehiagorekin dagolako azalduta dena. Gainera informazio gehigarri asko daukazute, besteak beste antolatzaile egindako elkarrizketak. Bigarren aholkua ideiari lotuta dago, izan ere helburu berdina asetzeko modu asko egon daitezke. Horregatik ideia batean pentsatzerako orduan nire gomendioak hurrengoak dira. Blokeatuak egon ezkero, lehenengo gauza egin behar duguna da internetera jun eta inspirazioa bilatu. Blokeo hau gaindituta gero estilo bat finkatzen hasi behar gara. Zer da transmititu nahi duzuna? Umorea, drama, lasaitasuna, galdera hauei ideia bat garatzen hasi baino lehen erantzun behar zaie. Nire ustez hoberena orrialde txuri batera ideia asko ekartza da. Gero ideia guzti hauen artean hoberena erabakial izateko. Ta nola jakin zein den idea hoberena? Gure buruari galderak egin behar dizkiogu. Zergatik erabaki duzun ideia hori? Nori zuzenduta dagoen? Originala dela iruditzen zaizun, edo transmititu nahi duzu mezu hori ulertzen den. Nire hirugarren aholkua preprodukzio lana egitea izango litzateke. Zer da preprodukzioa? Gure ideia lantzeko behar ditugun errekurtso guztiak aldez aurretik lotzea. Kasu honetan errexena etxean dakagun baliabidetatik tiratzea izaten da, baina askotan gure kontaktuetatik tiratuz gero gauza hobeak lortzeko aukera dago. Kasu honetan oinarrizko preprodukzio batek lokalizazio bat eduki behar du aldez aurretik pentsatuta, egun bat finkatuta edukitza komeni da ere, bildu behar dugun material guztia idatzita, eta zure spotean parte hartu behar duten pertsona guztiek hauen berri eduki behar dute. Jarri ezagun nire pasaren urteko spota adibide bezala. Lokalizazioari dagokionez ez nituen aukera asko, etxeko gela bat hautatza besterik ez nuen. Kasu honetan fondo beltz bat eta travelin luze xamar bat egin behar nuenez, espaziorik egokiena sala zan. Grabaketa egunari dagokionez ez zegoen ezer finkatuta, izan ere nire ama guztiz libre zegoen egun guztietan zehar eta ez nituen pertsona gehiago bildu behar. Aldiz, materialari begira gauza asko egin ziren aldez aurretik. Hasteko, josteko makina bat bilatu, kasu honetan Aitona Monen etxean bat aurkitu genula. Bestalde, amaren zapiak begira egon nintzen, bera, Indiako emakume batez pasabar zelako. Grabaketa egunari begira, hobe, plano guztiak pentsatutak eramaten baditugu. Geroz eta plano mota ezberdin, gehiago sartu irudia ere gehiago aberastuko da. Zeintzuk dira beraz plano mota hauek? Bi kategorietan sailkatu daitezke, bat, plano tamainan eta bestea angulazioan. Plano tamainari dagokionez, plano generala, plano amerikarra, erdi planoa, lehenengo planoa eta plano detaila ditugu. Plano hauek gratzerako orduan kontuz buru gainetik gelditzen den espazio horrekin. Askotan nahi gabe espazio gehiegi uzten dugulako buruaren gainetik. Angulazioari dagokionez ere izen ezberdinak ematen zaie planoei. Kasu honetan, plano zenitala, pikatua, normala, kontrapikatua eta nadirra ditugu. Angulazioarekin ere kontuz ibili behar gara. Izan ere, angulo batzuk mezu bat transmititzen dute. Kontrapikatuaren kasuan, pertsona handitu egiten dugu beraz, bere egoa, bere segurtasuna edo bere pertsona magnifikatzen dugu. Pikatuaren kasuan, aldiz, guztiz kontrakoa, pertsona hori txikitu egiten dugu bere gainetik jartzen garelako. Beraz, pertsona horri ematen diogu txikitasuna, beldurra, agobioa eta olako hainbat sentsazio. Irudia lantzen ari garenean argiztapena ere oso garrantzitsua da. Geratzeko momentu egokienak, egun sentiak, egun abarrak edo lainotuta dauden egunak izaten dira. Argiaren norantzkoa ere kontutan eduki behar da. Ni pertsonalki egun eguzkitsu batean pertsona eguzkiaren aurretik jartzen dut. Horrela eguzkiak kontrako argia sortuko dio. Baina hau gustu pertsonal bat besterik ez da. Mugimenduarekin ere kontuz. Gaur egun, mugikor eta kamera asko estabilizadore interno bat ekartzen dute. Baina ez bada gure kasua hobe tripode bat edo gutxienez plano estatikoagoak egiten baldin bat ditugu. Soinuari dagokionez ere kontuz. Ez geratu dialogoak zaratasko dauden lekuetan, bestela mezu hau ez da garbi entzungo. Eta orain gure spota bukatzeko azken pausura iritsi gara. Hau da, postprodukzioa edo edizioa. Prozesu hau orokorrean oso garrantzitsua da. Izan ere postprodukzioan magia egin daiteke. Hemen teknika mordo bat daude, beraz ez ditut denak azalduko, nire gomendioa izango litzateke interneten informazioa bilatzea. Demagun ez daukazula ez da programarik ez da aplikaziorik bideo bat editatzeko. Jakin dezazun, interneten doako aukera pila daudela. Beraz, egin bezala eta bilatu ze programa doako gomendatzen duen jendeak. Kontuz programa batzuekin profesionalei begira daudelako eta agian oso zailak izan daitezkelako hasiera batean hauekin editatzea. Beraz, zure nivelerako programak bilatza gomendatuko nizun. Eta hemen gomendio txiki bat. Ikusi ditugun spot askotan, irudiez gain, tekstuak ere sartzen dizkigute koloredun fondo batean. Errekurtso hau askotan mezua ere indartzen laguntzen digu.
eta spota bere osotasunean aberatsagoa irudi dezake. Beraz, planteatu elementu hauek sartzeko aukera hori. Eta hau izan da aurtengo spot formakuntza saioa. Espero gustatu izana, gauza gehiago jakiteko gogoarekin gelditu baldin bazara, berriro esate dizut interneten informazio pila aurkitu dezakezu. Beraz, espero lagundu izana eta zorte on Euspoteko lehiaketan.